sufrió un derrumbe el pasado mes de febrero. Derrumbe del vertedero de Zaldívar. Vertedero de Zaldívar. Varias columnas de humo. Miles de toneladas de residuos industriales. Esa ladera que se ha desprendido. El 6 de febrero de 2020. El gobierno recomendó a los vecinos de las localidades de Ermua, Eibar y Zaldívar que no abrieran las ventanas. No hay peligro real para la salud. You'll say it's crazy. With the beat of my heart, danger zone when the building becomes the dance. You can catch it like a knife. Everything comes to fight. That would be. She's a maniac, maniac on the floor.
And she's dancing like she's never danced before. She's a maniac on the floor. And she's dancing like she's never danced before. Insanity, never seen. Bueno, Gabon. Gabon guztioi. Lahadiat bideoen bukari, ze guztiat merezi ziala ikustie, danok kontenido hori nahi zen utela, eta horrutzi dizuet. Ostia, ire kamari pixket moiut ezela ikuste, baina, igualdik, hola xela. Hola, moiuta. Ez nere gauzidek. Hala. Baina hoxe, Gabon, euri, eta Gabon txateo da bai. Gabon, guztioi, baitara. Zezatet jauzen moduz. Ondo, egia esan beti martxan. Etzeo gazan kontatzeo, beti ontxe kontagoa da, orduzetan izagau. Horiek. Baina, bueno, igual beti hasi horretik hori, igual eure burua aurkezteko esan baiat, baina, bueno. Naldimak hori nungua izen, ze llegan, da. Vale. Bueno, ni Alestajera naiz, ikusi zuen bezala tituluen da horiana, eta, bueno, azpeitiarra naiz, eta metala eta gitarri guztua ezaixik gehien bat, eta, bueno, kantatzire bai, ez da balda izuen kanta hori itetela talde baten, eta, bueno. Eta, bueno, Hellwatch da Collisioneku naiz, eta, hoxe, ez da nik zezan eratik, ez da, inoizen hau presenta gola, klasi nola ingleseko zera baten da bestela, hoxe, gustatzea eskit, asko, pelikulak, adibidez, hola gauzak ezatie. Ez, sin más, azkenin jakit jo pixke jendi, nundik tirein gokan, ez, azkenin metala jotzek, eta... Metala, eta hori, gustatzea eskit, asko jota, metal estremoek egin bat, ilune degena, ni beti estremota joten zaiatzen hauk, gauzanetan, eta, bueno, hoxe. Geo sartu batzuk. Inspirazioa. Geo sartu batzuk talde eta hola eskagotxea, baina... Bueno, aurro bastin hemen honitzen, Ankerrego gitarrizket ikusten, orduan... Bai, hori dek. Orduan bakik lau atal bezala txetxatela, lehenengo pixet kompozizioatik itzingo jau, gero tekniki da hola gauzek, gero gusto pertsonalak eta tiporta. Orduan, komposatzeo orduan, nolaek bidien, beti riffein azteaiz, o... Eske, karo, etzaga bideo bat, etzaga nola esan, bideo bat, hola, etzageat, baina, zango jau, de todo, eske etzaga bide asko zazkeat, oza, iteat, askotan, iteat, zazkeaten teknika asko nahaztu, erabateak, nik pentsauta, ez pentsauta, oza, etzeat, nahi baifek ematzez isiken erabatea, ez, da, beste askotan igual, pentsauta, ez, igual, pentsatzea gena, turuntukutukututu, justu, golpe hau lauztia ditu da, burun lagatzeitu hor da, gero plasmatzeitu eskura, ez, baina, etzeat, era asko zazkeat, azkenean, ezin diat definiu, ez, azkenean, nik iatzen hauk, bihotza eta burue, eta, etzeat, ezategen bezala, ez, nahi ertetze zikena, eta, igual, inspiraula egeat aitzen nahi nagoen egin da, hola, baina, nik usta ezik nahazti eta nahaztu eta zentzu puta egadeko gauzak, da, bueno, komposatzea asko iteaten gauzadek, eskala aldaketa raruk nik ezin diatela esan, porque nik teoria musikaletaz ezin diat esan haudek zea disminuido bat, eta zea, ez nik etzakidat hori, baina hori, itexat, gauz raruek, azkenin, nire belarrileko eskatzezi euskibeken agaz, azkenin. Gero galdetu hornean teori musikalana eta hori, baina orduan esatek ez tekela teori xeatik ez daukegela ideaik. Zortzi urtekin egon itxan, gitarra ikasten, hola, espainola egin azteaiz, horri berritu etzea zemat denbora espainolikin. Eta ni nazkain itxan, ni gaina ezken ere atiek Smoke on the Water jotzezian, oso mainstream ez zonago, baina da ni beti ikusten ean hor Smoke on the Water jotzen da, ni banaian kantu hori elektrikikin bala berez, eta nik esaten nik elektriki jotzen nahi niala, atiek jotzezian kantu jotzeko, eta nozek, eta zitean jartzen elektriki, nian ez da ikusirein elektrika bat, eta lagainean, baina hor, hoxe, ze ikastek txurileek, beltzak, da zea eta bestia, ritmuek, lo basiko, baina alare bestean nola esatek? Autodidaktia iz.
autodidakta. YouTube egin da hola, o euk praktikin ataitu gauze gaitzen da kantu atatzen, o... Hasieran lagunekin hola, lagunek erakutsita gehien bat, Urbi eta Lezon azkeala hola taldin lelenak. Hoi egola erakutsita lo basiko, eta basiko baino pixka gehiago egena igual, baina bestelak nire kasaka, aitu, jo, eta praktiko. Burrundaiek esateik Cifra Club. Zenbat laundu diken, Cifra Club. Ez da ezautzen Cifra Club? Zer de Cifra Club? Oxe, juk, brasileño uste dela, hori, YouTubeko musikazkola brasileño bat, bona tarde, ez diat, oso. Vale. Eta, kiston tutoriala zauzke, gola, eose, kiston tutoriala zauzke. Bai, baseaz ezaten, agara hola jarria txata ikustu. Vale. Hombre, hostia, baseo eta movimiento. Esate, astero ekartzen, astero ekarri berko, direktu astea daia, 20 pertsona zai, hostia, hola goiztiate bitzenik. Ondazio. Ondazio. Saludo bat guztioen, hostia. Hori. Por cierto, Andoni zu petxatina hola, ire invitaute dago, gitarrizketa batea. Datorren temporadi astea denin naha, ingoia kaso, eta ingoi hau. Orduan, geho mentzio galdera bat dana itxezo atena, eta galdera hori dek, ire taldie zer dek, demokrazi bat o diktadura bat? Bueno, a ver, diktadura bat esango jau. Bai, Hostia, lele naiz, Baina... Amalautik lele naiz. Etezak, gaina, eske, ni sincero izango nok. Diktadura bat, zentzu batzutan, da bestetan diktadorio bestidek diktadoria, ulertzen aldi, oza... Da hola izetek, baina aigaituk burrukan aiz jelguatxan, eta bueno, hau komentatzeko, eta gaina zanean primizio bat nagala iretzan, ja ez primizio, porque ez urrena esan dia, batzatu inbertzio dela, eta beste primizio bat, hori, izan bertzio dela jelguatxan azkenengotako kontzertu ezela ez, porque azkenin, azkenengotako barkau, denbora baten nahi dian esan. Vale, utzi merreztela. Ez, gaizki esplikano, denbora baten barkau, da, hori, inbergenean denbora balaga, azkenin gauza garreglau, eta topea zeitu. Orduan, hori, gaitu diktadura, daño, nola ez demokrazi, transizio gatzaiki. Transizio, zen. Askotan, diktadurin azuntu nik izan nahi diat, adibidez, beti eotek talde danetan eotek baten bat, komposatzeako orduan laboz kantante mateuna, eo pixu geixo daukena, alde hortatik izatenean bat, Justu, horre, pixu gehiago beti zai batek, ez, baina beti komposatzen dekola. Hasieran bai bajistik zagala jelguatzen kantu gehienak itezizkianak, baina onjan ikusteat, bai beak itezikena nik gauza sartzizko bat, da nik ebazazkean nik indako kantu beha sartzizko gena gauzak. Orduan nik usteat alde, komposa baletik bai zoala hori azpalitik demokratizauta, zango jau. Ta kolizionen, ni zango nau lagoz kantante, porque azkenin, ni zaga sobreproducción de riffs, esateatena, de creación, ni azkenin botaitea, bestik, initea baita behaiena, azkenin botaitea, doron, nahi ez nahi, baina demokraziek, azkenin ni botaitea da, behai, nahi, esatea ziegoi puta mierdien, nik esatea, igual, igual arrazoiak. Ja. Ez zego gola, baina hori. Da, imaginatzea, zuek letrak o musikie, imaginatzea musikin guztela lehengo, ez? Ire riffetatik gertetzeula danak. Nola nahi esan, plan, lehengo letria itea hunda gero instrumentala, hortiko ez? Bai, hori dek. Plan, kantu bat sortzeak ordu lehengo instrumentalatek, o letra batetik aztezeate. Hori nahi badetu. Ez que, ni baita sobreprodukzion de iteatena, sobreproduktor baina, letra gehitesiat, da, ez que zazkean notaz zageat, petauta zageat, nitzea zehostia gartzeaten horre, baina. Da, gero azkenin, lotu iteituk, ez? Osa, igual bat lehenuotiak sortuta, eta ezagean pentsauta horrekin jartzio, eta lotu iteituk, gero askotan, igual instrumentale jartzizkoatela letrak, normalean lehengo letri eta lehengo letri ite gaiat, da gero instrumentala kantu normalea oso punki hartatzek. Porque más letra que instrumental izatek azkenin. Ja. Bate, zio galdera bat askotan etxeatena da, lehengo harmonixe o melodixe, baina irekasun imaginatzeat melodik azkenin ez da hola, ez? Gitarra melodikoik zuen taldin etziok, ez? Azkenin oso... Kolizio, nola... Hellwatcheatik hain hau geixo, klaro, ni kolizio ez diatat ju. Ja, karo.
Hola, oso riferu edela zanaiat Hellwatch. Vale, bai, eske Hellwatcheko nolaek, gure workflow edek, ekartzeik bajistik riff bat, eta nik gitarri zaitea riff hori, baina eske oso riff, nik usteak gure originaliade zetorregela, hori, ez tegela riff bat pentsauta gitarren itego, o etzeat zeitego, o igual nik emati xeaten askotan, etzaiat, ez tek riff bat, etzea nola esan. Azkenin, ez zeok soloik daola, eta gero zeogenin, ezketzea, bi gitarra egon da errezoek, hori kolizionatik izateat, baina, ezket, ez zeok, nondik hasi etzeat, guk ezateatena, bihotzetik egitea besteat, melodia pentsatzea hola, baina hori, ezkenin riffeitu danako, ezkenik ez teat oso ondo distingitzen entre riff y solo, ni ezatea da, zer, riff bat solo bat zein diatamen, ezken hola uno, ni zeakin, hombre, askotan oso klaru zeo zer egin riffea, askotan oso klaru zeo zer egin solua. Baina, basaude hor gauze batzuk, erdibitjertin. Bai, haidek, da ni oso erdibitjertegunok, ezaten zen, ni oso, daneo, beti erdibitjertin atxuk. Vale. Eta hoxe nire nantzuna. Aldatzeik, Mary Jane 420, izen kuriosu zau, pertsona honek. Izen arrazaek. ¿Cuál es la filosofía de Basque Underground Metal, aldatzeik? Baitu. Nuestra filosofía es bastante punky, digamos, en el sentido de jendi koskorra ikutza jota dituela Durangoko azokan ikusi bezala, ez? Filosofia horratik aldetze bai, en plan... Bai. Ikusi, zauzen letuko, porque ikusi... Bai, justu egun igolin egin gaina. Ez que, vale, eta hoxe, jendiei atentzio otzen, ez otzen, azkenin jendiei koskorra ikutu, ez? Eta horiek gure filosofia baino. Nola koskorra ikutu, zeba, azkenin behai koskorra ikutu ziogelago, guk metala aurrea ematiago, ez metala aurrea emati koskorra ikutu ziogela. Baizik eta behaiek ez tibe ingo bezala, ez? Ez zean nola esan, ezke, gu Basque Underground Metal balai nola sortu benia, bituz, hortaz itzen goiat. Eskerri asko Mary Jane 420, oin, nos has dado paso para hablar de Basque Underground Metal, ondo ziok. Bitu. Basque Underground Metal sortuan, porque gu kuarentena horretik, ja Hellwatch genitxoan, kontzertu bile leku danetatik, zetan, eta ni sorto azpetio gaztetxin, no seke, inunez, tio, inunez, da gu setliste preparaenga inunez, tio. Eta, esan ganean, eta zeba ez tio guk organizatzen. Guk organizatzen. Zeu egin kontzertuaz. Bai, da korralegan, bajizti antzea zage, kontaktu Eibarren, eta, pentsai hau, zeba ez tio guk organizago, no seke, eta, organizaganean, laostia junan da ezaganean, hemen metal taldean azaregenak ezin kontzertu puta bat eman, no sekeo, zeati, jende horiei oportunia eman ez, da hoxe, instan oso ondo jartzik, cuenta o comunidad creada para esto, para, no les atek. Promocionar las bandas locales que, txiki jaitu gena, etxakegenak inungo launtzeki, azkenin, ezka, mundu enten etxo inungo launtzeki ire, ikin berreko gauz baek, beti holago gauz bat zegoenin eskertzeko, eta, bueno, inganean hoxea, hazien itxoan kontzertu organizatzen, eta hortik aurrea, nik usteat oso de lujo jundegela, porque danak, horrekin, esan, de acuerdo, zarean, inorrek, metal mundu inorrek etzigu esan, bueno, eukiska barezuk, jendikin tal, baino, metal mundun benetan daudenak da musika mundun, dana musiki dalako, ez periodistak eta zea olakuk, managerrak eta ez, musikuk, danak gurekin ondituk. Eta ni hori aprezia lepo eta hoxo, gure filosofiedek, gure eszeni eta gure kulturi eta gure guztuek, gure pasilloe, mundura eraguztia, azkenin, da hemen Euskal Herriko, justu, gure alkantzea daun gauzia lako. Ona. Berez idei oso ona, eta igezaten, hau berez dek amaieran aitzeke jaun gaixe, esan gai hau, pixket euskal musikin egoeri eta zea, ja pixket aurreatu egin gatxu, baina kero naldimak hor sakondu gai hau pixket. Bai, hori, gero ema oso volta. Baina bai egixe degela, ostia, gaur egun asuntu nola da ikusitxe, eta geixen bat, hori, eta hori pandemixe horretik baldimoan, imagina oin pandemixe eta gero. Eske, hori, pandemia eta gero motiba entzuan hori, oin bai ez da hola kontzerti, ni padioz, eta
pandemian igual kontzertuk gehien intzizkoan Galdetzeik, jendiek. Axuri Beltzak, Gabon, zergatik gazteleraz, EH-tik kanpo dagoztuen proiektzioa, ez dut proiektua ezagutzen barkatu galdera inozoa bada. Zuek erderaz etje usta? Bai, guk erderaz iteo, porque, oixe, nahi hau, euskal metala, eta metala como tal, ez? Baina, esan diatena, guk euskal herrien gatxak eta guk alkantzia amentzak hau, ez? Euskal metala, mundu osoa zabaltzi eta azkenin jendik ezautzi eta guk baita kanpo guk honeak hartzi eta kanpo guk ezautzi Euskal Herri eta olaku oin horregin egaitu bastante disku gorreatik aziaitu saltzen, kanpo guk ekartzeko eta frantziko batzuk ekarri zen dizkio hau, da ekarri erdizkio hau baitare urtarrilean, da ite hau erderaz baitare asko bizkaikuk eta zehaku dituk eta oiei askotan ezin dugu euskera zitego tope, porque Beste realidad dakelako, ez? Ez tegela aspeti, ez? Oidek. Ez eta sin más, nik horri gaina importantzi bat etzuat ematen. Ni hor, besta vuelta bat enitxoan eman da horri, oin esan digela eta sin más, oixo. Hombre, egixedek eta nik hau gaztean kritika bideuen aipaunian Axuri, iruditu zitek jende askok claro, metala ekin nahi baldimak eta medianamente profesional nahi baldimak planteau ire proiektua Euskal Herri mailan, hori, TGek esan diken bezala oso zailek izen bat ekie, gaur egun metal ekstremu jotzen, orduan jende askok inglesea tireteik, erdera tireteik, eta nere kasu pertsonalaek nik gazte izen bat talde bat, eta hasieran ingles kantantiek bea komposa bertzitxean letrak, eta inglesez ekin nahi zian. Eta beste gitarristi izan zoan, ez, euskeraz o erderaz. Azkenin izan zean euskeraz tipuzua moldatzen, orduan, erderaz etxen bukau diau, eta pena baek, baina nik euskeraz etxen nahiko nikilako, baina, bueno, azkenin euskeriei ematezoaten nire apurre, kanal hontan ematezoat, eta YouTube, eta kitxo, ez? Azkenin, talde bat ez tegela pertsona bat bakarrik, ez? Azkenin, realidad ezberdina duela. Bai, eta azkenin ire borroka azkek, eta inorri ezin dugu forza erratiko borrokatzea, baina alde gendana borroka arte, hori esateke bezala. Eta baita ere, esan degena igual euskeraz o ez euskeraz guk hori baino gehiago, nahi hau igual Euskal Herriko, ez? Euskal Herrikoen. Igual euskeraz o ez euskeraz, nik euskeraz idazteat eta erderaz kolizionentzat. Eta helwatxek inglesi ziteu. Baina gehien ban egenean, hoxe. Euskal Herrikuk, ez, porque zen metal talde handi ezautzek, anestesia eta zutagarrez dituena, en plan, handile, oin, adibidez, Crisix da Angelus da taia hortako oin guk, etxo Euskalduni, a ber, zezatea. Axurik esan digena, grazia asko entzize. Euskal Herriko talde honen anestesiadek eta euskeraz izan arren ez da hostia erdi ulertzen. Exactamente, metal ekstremukin igual dik. Ez que bai, plan, takitxo. Aurrea, ez que bai, musike gazkerien, eta bueno, esatekena, da ustez, eske, sekunda judek, baina nik ez nahi sekunda izetia. Osea, gustatzea zik esatekena, igual tripli guzta ezik kantua, ez? Baina, gero... Ander Zubila esateik legen beltza. Legen beltza, grupazo... Bai, laune, bueno, ezagune, duentzek beste gitarrista Joseo Azku eta ekaitzekin itzen izen da nahu, eta baterista bilegin da zeata. Igual kontaktu arrapa baiat, ezautzeiat, pistaz, baina kontaktu utzaua, da interesatzea aldimaziok. Mertzi, Zabiron, raideatik, eskerrik asko. Beste 10 pertsona bialdu zizkuk, Zabironek. Joder, tio. Gabon da noi. Gabon da noi. Hori, ja, azkenin izketan hasi gatu eta liau gatuk, eta kompozizio atalin gatsa da noindik pixket. Baina hori, igual kompozizio zehau amaitzeko, atal hau amaitzeko, hori, esan dek riff asko bajistik ematetula, orduan, ideia asko etxetik etortzetuk, eta gero lokalin lantzetxezue, eo etxetik ja kantu gozoik ekartzetxik tipuk? Segun, ezke normalea, guk itea honin riff bat o nik hori behakin konpartitzeat, bajistikin. En plan, itea honin riff bat batekin ez gaitu motza geratzen. Normalea gehiago atatzea gortik, eta normalea zozein da emate hau. Igual kantu zu ezin dek esan, igual kantu bat emate egin da, baina inoiz ez dik. Osa, azkenengo zea ez dek hori zeten, azkenengo bertzilua.
Osa, azkenago bertziu gauza alatzizkoa, eta hori, baina, bai ematea hola, ba, hoxe, proiektu de canción bat, esango jo. Ematizkio normalea. Vale. Galdetzik River Rockek tortura non nahi jotzen baldakiken. Nahiko nik, baina ez zaiat. Baina, ba, estandarten bazagaiat, zean, gitarra ez zaiat, tio. Hala. Ba, que se kantu. Pin. Izton temazua. Venga, teknikatik itzen jau, ja gitarria itzo gauza bat. Zeat, jendik ala aukela. Teknika zean atagarralde, gitarria. Bai. Oinki. Vale. Galdetzeik, Marileine galdetzeik, ¿qué marca es el micro? Suena bien de guapo. Bai, Rode NT A1, o 1A, o patada 1A, psikopatada 1A, hola bat. Ez zen, hola, A1, 1A. Vale. Bueno, hori teknika aldetik ez zaude gestare galdera asko, en plan, adibidez, rutinai baldaukek, praktikatzea orduan. Ez datu eskaten rife jo, eta eske askotan saiatzen hau ez jotzen, en plan, zoze berri, porque esatea, jazta, tío, eta jazta, Osea, gehi eskegi. NT1A izan dionek, vale, ondo zio. Bai, hori akerbitz, nire gitarra irakasli izen dagoa. Makina. Makina zio. Eta zerta zen itxoan itzeten. Mikro, usteat. Ez, bai, aurretik, zoze ez da geritxorai. Rutinia. Oide, rutinia, jotze xeat, ez datu xeaten kantu batzu, nizertzea, Pantera, o no seke, batzutan, plan, badegena ona berotzego, igual, Cannibal Corpsen bi iru riff zazkiatena, pum, joite xeat, eta berotuta geratzea, ez? Berko berotuta, bai, ez. Pixkaten jotzek. Da, hori jota gero, jote xeat, eske segun el mood, ez? Ezaten bezala, segun ze humoretan, azkotan egal natxeko alata, jartu xeat kantu punki batzu da, nik gainetik jotzea dola, eta no seke, segun batzutan powercore batzu bagarri, bestetan, azten agor, eske ni nire mundu sartzen hau askotan, hori bire bajistikin, jel batxo bajistikin konbartzea. Bi os jartzaitu gure zan mundu, no? Ola jartzaitu totarpe egin, da hor jotzen azte ditu, da eske ez gaitu geratzen. Ola, jotze eskiago gauzak, gero gordit eskiaguna, gero ez igual momentun geraitu jam sesion hortan da jazta. Orduan, jam sesionetatik atatze uste zehoze orduan? Bai, batzutan bai. Eta bestetan, jam sesiona bagarri, kontzertutan, adibidez, bi kantun tartin batzutan, izen diau jam session bat, en plan, bajisti horazte slapinin, no sege, bateri hortzea, eta nik gitarri latzea kantatzen aztena hor, kiston uste amatzen mikro. Kantatzen aztena gola, gizajo gehiek bota, eta zimaz. Vale. Solu, Bai, hori galdetu dira. Solo ezi rife nabaiak jokoek. Osea, nabaiak jokoiat. Bea, joizak rife, karrasik azen osoa, baer. Gitarrire ondo aitza aldan. Ondo edita jaten za. Oixe, ez, pixat? Txapo. Gaina jendi izatei ondo zonatzeula, así que puta madre, hendik. Ondo endiau. Jake jotzen hasi izen, mentza bat, tapinaren testa pasatze alde. Eta izak, tapinin nauk oso, bastante penosu nauk, solotan da, tapinin jazke, baino, aitunean legoko entrevistar hori esan noala eta praktikatzen zen itxon. Ai, azte beteo praktiki, a ber. Zoze, hola. Hostia! Va, oingo ondo. Me caben, tío. Hostia! Oixe, aguanta, hau xere bazaiat. Hostia, no.
Hau ez zaiat jotzen, hau ez zaiat lotzingo jotzen, ez zaiat. Vale, azte beteo lana izeteo, nahiko ondo, Aprobau emo baiat. Bueno. Aprobau emo baiat. Abraue, ez tia osago notio, baina apraue. Apraue. Igual lauko mapigo izan de, baina barkentzik. Ez tia notio ez tia ikusiko. Apraude. Aur, esan berraziok, nik tapine hori inoiz ez tia den, baina aber nolaek, Dek. Egon nahi, Sonidu jarri erdiat. Aituek, ez? Bai, sonatzezik, bai. Voice of the Soul, hori. Ezaizten notak? Dek, notak, 5garrena, 7garrena, 8garrena, eta Bai. 12garrena. Eta gero, 5, 7, 8 hori, eta 12, 13, 15, eta 13, 12 berriz. Bueno, usteat ez diatela exactamente baina esan nahi nianek hori más o menos joko niala, pixke jardunezkeo, baina aurretik jodeken Cowboys from Hellen riff hori ni de palo ez niala joko, momentu hontan. Así que igual he aprobado tapillín, ni he aprobado riff hortan. Hostia, azkenin ordu gustatzen zikuen horri sartzen zizko haula, ez? Azkenin bai, eta nik esatea, ni rifferunok. Nik ez bazeok solo gel guatzen horratiek, ni rifferunok lago. Ni nahen riff loko ego jogoiat, baina ja solo ja, ja entraban eskalofrios. Riff loko, bueno, komentarista galdetzeik, aber ze plugin ibiltzekan, da ze EQ. ¿Cuál izan esue? Betuzek, te va a hablar un profesional, chaval. Omega Ampwork. Eta hau gaina Andoni Zupe pasautago pluginek, un besazo a ese hombre, que, matxeia, tío. Omega Ampworks Granop ... porque ez tiat ikusten da, ez tiat hola, vale, Granofire, ez que zindeak ikusi. Eta egia puteik, tio, Omega, zandaik. Omega dala plugine. Omega Ampworks. Da zageat, bajuek iota pixket zazpira, xeira. Meiuk iruterdi, da trebela zazpi, ganatzi ilo. Kamarin zehose pasauza, Bai, blokeen txik. Esperando la conexión IVCam jartzezik. Ai bala, hostia. Betuzak, hori, eske... Mobilera, betuzak segita honaben ez zatela webcam puta, tio. Bueno, ni iregine mobiletia, gero streamingo basau bat, baina... Hort. Vale, bueltaude. On mobile, ondo jartzi falta hori. Me cago en Dios. Bueno, esan zehose hau jartzaten itarde. Vale, txaia, esan, geneo, atalontago azkeneo galderie izanokela gustatzen zatxigen teknikak. Da, hori, gexena gustatzen zagen rollue, egu esangok. Vale, nahi. Egon nahi, irekamari penarri ikusten nahi nagoela... Bai, konexioa izanoka. 20 HP. Jazta. Nize... Oto. Un zehose hobeto, baina... Vale, jazta, hoy mejora, jazta. Vale, konexio. Vuelta. Nítido, se ve todo pajero, esa nahi. Oin berriz blokeau, vale. Ya está. Baina ondozio. Hori, teknikak, ze teknika hiltzetuk? Eske, txaia nola esan. Hau erailtzea, eske, ezin diat hori esan, hau erailtzea, no seke. Ni azkenin erailtziskat asko. Death metalin da hora iteituen... Olago, txet... Olago azak, ez? En plan, nola ezazek, tremolua. Bai, tremolo picking, ez? Tremolo picking. Bai, olako gauzak da... Palmute, eske... Txeat, olago dana, eske dana erailtzea azkenin. Txeat, riff bat jogoeat, que tenga un poco de todo, zango jau. Venga, masok. Erailtzea da. A ver... Hau ez. Zein jogoeat, a ver. Honek etxak de todo. A ver, zein joti zaiat. De todo sea. Vale.
Buah! Olago bat, hori oso... Hori ze hostia izan, hori hiri alda. Bai. Xildu ahi. Zer, ez polizia? Zer de poli... Zahar, hori, ez, nik deto ditea da. Hori oso guapo zioge. Hostia, bai, eta esatean, errespetu, tapineina, aprobau ez diat gilipoiaz jarri nahi, baina honein, arra jotzen nahi ala izi. Ui, barri, ui, rifazue, benetan, Brutala. Bai. La gainea, esatea, deini petzatzen bai, zein izan gitzala oso riferue, en plan, rife jotzetu, baina adibidez, Hellwatchen atu jatena, irutu zitek oso trash, oso doom, rollo hortan daola, eta hori irutu zitek new wave metal rollo bat, ola... Ijoizak berriz, favorez. Bai, berriz abeat. Ba. Eonai. Komentarista ez eteik, salduizak rifori da bizia jortik. Oso ona komentarista. Ona. Maixo. Iba, emane osat. Begizak, Vale, petxat. Pisket solea bida gaineti, baina hau gero amaieran engoi hau berriz nahi baldimak. Amaieran beti soleatzeko improvisa hau ezela etxe jau da ala engoi hau. Alare berriz kamari pisket ala puta jundala mateik. Baina benetan, rife oso guapo, bai, gustau zitek. Ba, eske hori rollo, azkenin asko zazke bat, horiek, eske, etzea nola esplikau, ni esplikau bena biten, nik joitea eta Etzen nahi, beste rolloa jotzea adibidez jotzea dena asko. Hala? Igulertzeko, hau Hellwatchen nahi adibidez. Ja, hori oso trasheruek. Oso trasheek, eske nahi esan hori. En plan, iteat, askotan gauzan aztu, askotan gauz puru gidexia, no seke, pa. Bai, latza. Olago estilo anok. Riff hori latza. Hemen, egon itxan ere riff dana gotze baina, este. Bueno, teknikin ordu, así que hau de ire momentu, Akerbitz, atxu alde leno jodiken riffe. Akerbitz, produktori, Igual molao ziok, horrein zehozetxin aldimak. Vale, komentaristak kanje haudik gitarra alderantziz. No se moduz moldatzea izkitierri aldredezka jotzen? Nola, en plan, eskerra beste zugin? Etuzak, zena ez proba ez tiengo, osea, nan lejain ze pasatziken, porque displaziku, de hecho, displaziku, gero,
Galdetze genin taldeatik itzen goia displaziatik, baina. Vale. Horko bat, ba, eskarra egin jotzeik ez, da, hartu nean bere gitarria, eta me cago en la hostia, lehenengo egune bezala gitarri gini, eta hemen blokeatzen aizik kamana putau, me cago en Dios. Ja. Zerra, wifi xein nao? Bai, da, wifi nire txegua, ordenadori zagatzea, bitxu eta gero ez izan, zindea wifi putan natur bat egi. Eta hoxe, ba, displazio tipue beste eskugin jotzei ez, bere gitarri jonean, da, lehenengo aldillo ezela jotzen. Eta gaina gero, nire gitarri hartu nian, eta, tokazu ezala, lazetean, ezinean natul jo, tio. Raro izan honi. Ez itzen hortaz, porque raro izan honi. Buelta dutxeat puntu komentarista, buelta dutxeat. Aker bitzezetek bai oso ona izan da, leno rifeatik. Barkaulen unzu Maria galdetu egela hau, unzu galdetzeik oroitzetxuken kontzertu honenak eta zeatik. Zen ni jota o ni junda. Etzaiat, da bisetatik. Eske ni oroituen, gauz askotaz oroitzen, ezatik. Baina, a ber, kontzertu honen eta ni joixoatenak izen dituk. Eibarren joveniana, porque, bueno, había delito transcrito degaz, baina izenuan, porque zila egin da asunto horregin potrotaino genitxoan ez, eta izenuan zila IP, no seke, eta ez inua, osea, ja kenduzia galago legie, baizik eta pixak klandestien genean, no seke, eta, bizin genean, osea, kontzertu hori bizin genean, eta brutal gaina, bete inuan, porque, bueno, Eibarrego gaztetxin, Eibarrego festatan, puertas abiertas, guta talde punki bat, bagizue punki jokza, gu baino gehiago moitzea gela, eta hoxe, eta horri ditu da, espetabulo izan, honi hori asko disfrutanean egun hori, baina eske, ez zindia, esan nik, eske kontzertutan etatik emateat oso zea honai. Gauza, Gauza, Izak, zera ez nire direktu ikusten bateaz, ba, ez itxingo da. Itxi o ez dela jetxixok konfigurazion minimoa jetxixok. Vale, itxani. A ver, hola, internet jetxixok txupatzeik. Hobeto egiteikan, bai, baina ez bai hobeto egitean izangoek nire wifi-en behar da. Ja, izen lehik. Izan lehik. Ando irik esateik Eibarreku honena eta Mary Jane gubieron mospitz guapos ahi. Bai, ni Mary Jane etxea zindegan. Beak emate egin ez izautzeko. Bai, ala ematik ez. Horre, ni Mary Jane 420 egen bat normala ezotitat. Kritiko esateik askoitio kontzertu bat, ege. Eske hori, karo ba, eske hori urrengo honin izan, eta eske hoxe esateotan itxan. Azteukara hori adiz izenoan brutala, porque izenoan Ostirelin Eibarrekua, eta zapatun matan jovenean askoitin, eta brutala izena, brutala, eske ordi askoitin mataute genitxoan, porque, karo, Eibarreko agujeta eginez, lepu etxikiuta, bizkerra ere bai, no seke, bai, metala nolan. Bai. Ta, eske disfruta, igual askoitin disfruti juergi izenan. Baina, kontzertu bezala, Eibarreko, eta alare, Eibarren igual, jendik, erdik, etzazkian gure gantuk, baina, eske zazkiabenak, eske igual, 6, 7, 8, 10 tipo, loko, mospitin hor, da, amarroi egin, lokoi, zeu beste egin. Un pertsona berri. Ja. La hostia, da, bueno, esketzea, tío, kontzertutan izan ditut, la hostia. Bueno, askoitibu hau haidek, bai, arrazez, hori izan den ere biziko kontzertu nena, tío, zeban hau agordau, tío. Askoitibu, ze aurretik, korona eta asunto honen aurretik, Andramaitan joenean txosna baten, gaina, ez da egate honitzen, Metallica Panteran da bertxio batzu joen iskan. Ba, izen lehigek, no otzo ondo akordatzen, baina izen lehigek. Ta, eta genean, genean ez, pero jendean afilaute gani, dana zean moskorro zarean, zean, no seke, eta kistona, nik azkenin walk kantun, hor, soluta gero berriz, hor, saltainean publikoa, tio, eta hartu itzitean, horre honitxan, kontzertu horren horretik txalagotanean, gero, kontzertu bitartinen Raining Blood erdien, mospitea bajanitxoan jendikin, eta gero bateaz, iotzen hau, kantatzen zeitzen, nitxoan, horta eroi, eta ze, pasoan, eta mikroa arkadita dan artenan. Isildo,
Bera bajarri zenean, txalagota bizkatena gala ze barrun, ze aurretik ja txalagotata. Ta bajanitxoan eszenaioti, txalagota, no sé, y yo, ta segi, zeu bestik, hori pasillo musikatik, gutiek, ez da ikasi. Ez, beste atzu boteli otata kontzertu dugu. Ja. Kritiko desateik krankekue eharra izan nuan ebai, naiz eta bertxillunak izan, eta krank illa osu hemen gaudek, teje. ¿Qué pasó con Crank? No jodas. Crank izenoan, behituzak, gure eukiko izen ongoan bezala, ire lehenengo taldia. Dazke, ire amagoz, amasei urtiek, aztea ire porrillo gerretzen, ire gauzak esperimentatzen, da, ire lehenengo lau metaleru egitzen, ez? Porque azkenin metaleru gaitu, ba, zulo diferentetago bitxorraroek, da, azkenin, zuloetatik hartetze gaitu, da, juntaita gaitu, ez? Da, ba, ezautzen juti izenoan, Crank, da, guretzago Crank, ba, hombre, musikalmente frakasoat izenoan. Ez frakasoat, porque bi kontzertu ganizkian, bertziunak, getaien bat, Rage Against the Machine jovenean, eta Cranken nik kantaitenean, enian gitarri, nik enagian gitarri jotzen gara ertan. Ta, ingenean, Rage Against the Machine, da, jendi flipa intizian. Da, gero, askoetien jovenean hori, ta, jendi triple flipa zian, osea, izenuan, da, musikalki, ba, como nuestro esto, ba, izenuan labixa fragazua, baina, jendi hori, ba, zantzugan, segi bergeniala musikikin, no seke, eta azkenin gure bidiz separa nituan por motivos de la vida, ez, personal, azkenin zeanak, eta hoxe, ba, azkenin, ba, etxe gure bidin dia, baina gu oso launa ditu hendik, hoxe pasaban, Crankekin. Vale. Danak oso launa ditu, hermanos, básicamente, hermanos. Ba, atalau amaitzeo, azkenin, gaur irein atala baino goxo iritzire gatu, baina txio problema, azkenin pertsona goitzin diferentiek ire ondoziok. Ni inkontrola hori, nire egin ezin dek. No le pida esperas al olmo. Lasai motel, lasai. Soinu aldetik ze ibiltze uste? Ze ibiltzek? Ampli, pedal, gitarra? Nik ibiltzeat amplilla, randal bat, eskoitzen, RG100 uste da dala, bai, RG100 bat. Da, bai, RG100, o RT, RG. Nik ezatea, nik zaila jotzean da, hortik aurrera gauzan di, ezi, eskau. Nik... Azten hori, sonido batik, teknikie, da gauzatik itziten hola, o itzeiten zeatik, ekipo batik, galdu iten, da, grabazio, galdu iten. Esan bernean, Randall sonatze zikela, baina modelotatik aurrean, ni puta idea, en plan. Randall, ba, nik gaina Randall zeu aukeranean galdetzea bidek, ba, talde asko ezatu txetenak gustatzen zikena soinue Randallera hiltze bat esan. Randalla erosiko bat, zeu ez dira Randall erosiko. Irure ezateik RH100 dala. RH, ba, baitu. RH100, hori dek, mertzi irura. Displaziko bateristi degena. Da, pedalera ida ibiltzek? Ez dira pedalik eratzen zara, bat, koruzena, ikusineana, ezke dituzak, nola guna gana. Oa lapopen ikusinean da, esan egan, hostia, marrazki guapo zaek, tio. Zeana, zizimaz, pedal behar. Pedalana. Koruzen hainean, nik koruz ba hainean da. Nik, pedal batean harti nago ez din, ba, esan egan, otamar eurotan, no zeke, bi egunetan egatezi, erosinean. Ta, la hostia sonatezi, eta hori eraltzea, da, paja mentala egiteko, eta hola, gizton, guapo sonatzik. Hori bezke, kolizionen garbien dare gauza asko itixiat. Bai, koruze garbire gauza guapazio. Bai. Men, kepa jamesalek, un saludo desde Lo Alguarro, máquina. Ezautu gotu gela. Vale, bazea zendege, bazea. Gaur, itzeiten hogaituk, kepa jamesale bagizu, kepa jamesale zer degen. Nik kepa... Mitiko txikitako. Kepa jametxo, zautzen nik. Bai, ba, hostia, ire horietago bat alaiz. Ez que hoxe itzen diau logalin, tio. Eblan, kepa jametxo o kepa jamesale. Zuma erra pringa batxo bonitu, jametxo esatea balago eta oin ire gala alaiz. Nei ala zehentzia behan. Jametxo, jamesale, tio, jamesale, dek, ezauna. Azbetin, azbetin. La hostia. Abeitu, komertazio, tejo ekartze aldi bat, kanalea etze beste. Makarri egeatzen aideek, horko gitarrizketi, baina ondozio. Hori da, pedala txoruze bakarrik. Bai, jartzea denin, batzuan perezima zidaztia jartzen da. Ez dela ampliko zaratikin a muerte. Oidek, bai, soinu batea, eta zoa, de hecho, ja gustuko soinua, osea. Bai. Da, gitarratik itzekin azten badatuk, hau solar baek. Epinazo, ez? Osea.
Bueno, berez solarreko gama bajunaek, baina bai pepinazo, osea, hombre, pepinazo, ni pepinazoa konsideratzea igual 2.000 euro gitarra, 1.500, 1.000 euro. Ja, bueno, bai, hori bai. Hau zazpiren kostazitean, adibidez. Bueno, alare media alta. Media alta. Bai. Osa, ondo, nahi erantzutezik oso ondo, nahi esan, igual bere faio izen dizki, baina gitarra ezela la hostia, da nahi disfrutatzea jotzen hau, lepo, osa, errez jotzek, da, la hostia, gaina, lelego flying izenuan, eukinean, eta enamorado de las flying, osa, urrena, ez ba, flyinga, urrena, izanuek. Da, zenba gitarra dauzkek, Danea? Bueno, gitarra, komentarista. Elektrikak bi, eta espainola bat eta akustika bat. Zaskat. Eta zenba diru gaztaude danatan? Ba, etozak. Ibaneza 200 euro izenuan, eukinean elego elektrikia. Hau zazpiron, 900. Lagundu ikontu gitan, porque galdu no zerunik. 900 gitxik, lasai. Gero, espainolien ere lehen guzu gerrealistean esan diaten klasetan 8 urten itxoanin, ordundik 8 urten azkenetik etxin ondek, eta horren eskerra zino gitarri jotzen, berez, hor, komaz juar horrekin azin itxoan jotzen, da, holaxe, ez da, hori gratis, da bestie, akusti bestiz zema dizenoan. Hau, itzeat, ezke atxero ziten. Iruren, laron bat, ezke jaintza ondo zoka. Hau, betio kaldera txorri etxati, básicamente la resistencia y copianzoa kalderi, baina gitarra eta garria, sin más. Balio, esan bat diruzatan, ez porque, ez bate. Galdetzik, River Rockek, bueno, leleo, burrundaie galdetzik Seatic Flying bat, eta River Rockek esateik, bueno, ja burrundaie gerantzun ziok, hori, etxakia lazerroan Flying bat, baina hori for me, ez? Flying V, otze jetzik gaudek, V formakua. V de vendetta, txones. Horiek. Ba, zeba Flying-a. Horiek. Hemen kabligin kiston libindiat, tontu nahi datik, kagoen da, hostia. Hola, jazta. Da, etezak, Flying-ek, porque etzaek, aben, eze molestatzezkin ni, osea, ni niretzago, zagat, hankan apoiatzeko berdia dena, eta jazta, eta mastile, da bestean libre eratzezik, eta netzat hori, la hostia bezalaik, da jaikita, zeator, hankizartzea tartetik, atzea, eta askoz manejablio, bai, askoz manejablio nire ustez, da bestie zaz superestratu zagatena, nina gozo hola jotzeko en plan, peauta bezala, ez gitarri en plan, da, futa, hor, petxune, ni gaina nagoen flakitu egin, ba, hemen... Astraba egin, beti, bai, trabi, eta, bueno, azken, beti jotzeko gitarri baldi bai molestatzen zikela, baina noizime jotzeko ez ziren ez molestatzen, baina hori, Flying-e bihotzin. Enesauriok galdetzeik ez, esateik, itxi berkopan lehiue, kaletik aitzizak eta tejera. Bai, Etzai, anik agarra jotzen nahi da, no se? Da kritiko esateik, haber ze plugin ibiltzekan ordenadoran. Lehen ahi paudi hau, ez? Omega hori. Omega, bai, Omega Amworks. Amworks, Omega. Neuralena egori, ez? Bai. Ta lehiun tipui, bai. Kalefazio jarrita zean etorri nagoenin, da, hori jodi bai. Gitarri eta nahi, ez gitarri aurikulartan zaiat, nahi kagun la hostia. Askotan iteat, show mode, hor, hau piztu eta lehiu etope irekit agarrazten hau, osea, The Crow iuz alde pelilla, hor. Gabeko amaiketan ez da izan horregatik. Ez, amaiketan ez. Amaiketan lehiu ireki bada. Kriptiko esateik Granofire. Granofire, txea, zesan edo Granofire. Bai, hori egzea, ampliko, osea, Omega Amworks Granofire. Vale. Bueno, venga, gusto personala sartu bat bisket. Vale. Esan behar diztek... Terreno pantanoso, vale. Esan behar dik, lehenengo talde favorito bat. Bi esan oskiat. Vale. Porque gitarre basuntun ez den metala garrik. Osea, dek nire metal grupot favoritue, ez iru esan oskiat. Uste baldi maik, porque bat galdi. Usteiat. Normalin bat ezatea baino iru ustetxeat. Vale, dek, punkien Misfits. Vale. Misfits bihotzin, Danzigen garaia. Metalin Acid Bath. Vale, ez hautzen? Sludge metal, hola, de los 90, bidizko atatzikean, bueno, joia bat, netzat, da azken urtietan netzat. Ta bihotzin zaiatena honi esker
naukena, ez, ondo esan da ze hori. Ta metala itziatela Linkin Parken egizkar. Linkin Park, pentsatzen Pantera esan berro bala, eh? Linkin Park. Vale. Para que la gente me conozca. Naukela, Linkin Park, popadek eta hori, ez, Linkin Park oso musika honaik, txikitos. Vale. Eta kanta favoritua? Goitzetik bat esan gaiat. Venga. Ez que fetxa kantu favoritik. Ego beste talde bateku, o... Vale. Kantu favorit. Venga, ba, beste kantu. Stone the Crow. Down, taldina. Adibidez. Ba, hori esan gaiat. Vale. Eta disko favoritua? Ez que, zaile hori esatia, tio. Disko favoritua. A ver, ez aizki, utzizki iru esaten. Bai. Baita, ere. Bai. Alare, zaile egate iru esan da. Ez da erreza, bazia destila galdera erreza, eh? Da, a ver, Spotify irikitzen ustaldik. Bai, iri izala, zain moten. Pentsa gaiat. Igual, disko favorito bat, Ashbury Endless Skies. Zer desatu goken, baina... Ashbury sonatze zigo, baina ez da ju. Azkenin dana hitze hori ez dago, ez? Da, hombre, etzebetzok. Ashbury hori, gero Linkin Parken Hybrid Theory. Vale. Porque es que... Ta gero ya metal extrema jugun hauk, disko favorito bat, tio. Galdera ona, oso galdera ona. Oso mitiguek, bai oso galdera ona, Osea, ez dena inoiz pentsatzen hortan gaina. Claro. Ni aitu ideat. A ver, amentzaz, amen, apuntauta danak. Ba, esan gaiat... Karkasen Swan Song. Ni, más que favoritos, jendi rekomendazio, porque es que ni favoritos... Gainero gaiatzen nahi dege, ire imagena ontsa streamingin. Zer. Ez, nire... Hola, katiaute zig ordu nola arkareto raro imezela, honaiz momentu para. Directo osure un arkareto raro gin, porque hainau behira nire kamari eta blokeatzen nahi, la kareto atzuki, bai, bueno. Es lo que hay del TG, sus caretos. Baina, azkenin internetatik, baina. Bai. Venga, da... Pagai sino un internet mejor, cabrones. Da balda hue tonalidade favoritoik. Nik min jotzeat, etzakeatelago gitarra bat baju jartzeko. Baina nik esan gaiat, estandar B, me pone cachondo. Estandar B. Me pone muy cachondo. Hori afinazi... Hori afinazi ala nik eixon itxiko ala, en plan, musiki jotzeako orduan, ik musika teoriz espagezautzen igual bestera eta plantearko, en plan, ibiltzek rife jotzeako orduan, 6garren zokie, 5garren zokie, ez te horrein jokatzen. Ba, ez te horrein jokatzen. En plan, ze bazia esatek nu jartzeaten, o ez te ulertzen. Bai, nota grabena bezala kantu gexenetan ze ibiltzeken. Vale. Ze zero ibiltzekan, bezala. Vale, segarrena beti. Hori, izan dek estandar B, baina ik izan dek bai Hellwatchen da bai Collisionen mi estandar jotzekela. Bai, ala jotzeko, porque baitare estandar B adibidez nabaldi majo, beste danak estandar B non berdi, eta hori. Oin gaituk... ez hasi berri ja, berez urtie basamazkia jotzen, baina gente que está todavía creciendo, eta azkenin inberdi hau, oin gaitu gazten da, oin erosiko xaula ze instrumentu, eta bajago gaitu, eta horiana, baina oin etxe bestik. Zazpizoka pepino naek. Ez que ni ez dian nahi oitu zazpizoka eta horre gero, txeat. Mastille... Parano izaga zazpizokakin, da, ez que oso potolo irut, da etxeat. Mastille gordo behatzek, hori alaek. Mastille oso potola behatzek. Bai, 6 eta afinau zean, da, Ja. Venga, oin galdetu goiat, ze soka ibiltzet joan, ze marka eta ze kalibre? Ituzak, dadario ditu bela usteat. Eta kalibria, mi jotzeko 46-10, bai ez, 46-10 izate. Bai. Eta zen jotzeko
56-11. Drop zentza behar dugu, beste Ibaneza. Vale. Oi, Bai, nahiko soka estandarrak, ez? Mlan, Miriako... Bai, eta gaina, zein izan diat, nola ditu gauek. En plan, Goretex etortze zidezte Goretex. En plan, erraro batzu dituk. Bai, rekurriute daudela... Elixir, lama esan. Bai. Oiek erabili zen dixea, Hori beste marka, bai. Bai, asko izerditu izateat eskutatik, ez da. Ezaten zitan, musika 72 personaji esan zitan, hobeto egala hori, no sege, garesti jore baituk eta, zimaz. Mari Jane esatei, ¿cuándo es el concien urretxu? Galdera ona. Ba, ni puta idea, egia esan. Aldanin, ez? Da, bai, azkenin, guri esan ziuan, notizio esan ziuan, bai, behagek, etzakik, oza, inberro mendio bileria, baina hori, ayuntamentu esatziek, ezin degela, etziok esan noiz balaiken, oza, ni puta idea. Da, ze pua ibiltzetuk? Hauek, Dunlop, da, 1.0. Oen kamari blokeain, gizton jetu gin, da, este pui eusiko meikagun la hostia. Polik ikusi hoi hau, igual. Bai, igual. Vale, oini hain hau ikusten, vale. En serio, streamen jozu lan itxigela, Ez, egiz esan baina baldein noiz hazidan faiatzen. Noiz. Kiston rifazu jode pa. Ordun, horti aurrea hazide, beneta hain hau, horti aurrea hazide faiatzen. Ba, igual, rife wifi txiki. Hori egi, rife wifi sekata txiki. Azte, que guztan porgu, azte beki. Da, bai, antzeman de. Streami makarri eta jazta, venga. Venga, Riberro, gabon. Eskerrik asko pastatzeatik da, hongo batzuk. Vale, ire ametxetago gitarria. Ez que, nik esan honean David Davidson ezatzaldek. Oso artista izan azaek. David Davidson. Sonatze zik, baina etxean deke sonatze ziken. Ba, David Davidson degela, osea, haituta zonaitik, ez baina Revocationeko gitarristia. Vale. Revocation haituak, ba, arek zakekena Warriorra, horren Warriorra, hori erosiko neala zazpizo egin. Da, beste, hombre, segin nahi, baina, bo. Ze marka, marki Warrior dek? Ibanez haitu. Vale. O, ez Jacksonak, juten haizu Jackson haituk, Jacksonak. Vale. Ni ez txada zautzen. Kuriosia ez bat beti moia momentu bat. Warrior horiek, gaina oso eleante zaek, tio. Bai. Zartu nauk Jackson Warrior da 3.600 pavos, venga, ongo atiuki. Bai, horretik, ametzetako esan, ni bai, ondo, ez, ona. Venga, da, ja bukatzeko pixket atal honekin, esan berdiztek ire gitarrista favorituk. Hemen bost esan legetuk esenez. Euskal Herri mailan eta internazional mailan beste bost. Eo esan legetukenak. Bai, esan baldin ba legetuk, Vale. Betuzak, ni Euskal Herrikukin hazioen hau oso klaro hazioen hau. Mikel Alonso, Rubio. Hori nire ustezek, horregi galdegi gitarrista honena, baina nire ustezek ezken musiko honena ezautziatena. Hoizien da. Horiek, nire Durangoko lagun bat, itegena musikalki ezke de todo, porque teklaure jotzei daula eta bere paja mentalak zazkeek horraztek etxin grabatzen dakiztuan egitezkik. Adibidez, nire lagun batek animazion 3D itegenak, indigoin korto bat, da bertziala bat zea soundtrack gaitego, da hone esan zuat, soundtrack gaitego, eta irabazin die, 2.000 eurogo zea, premio, hone indigo la otro soundtracka. Zea, Mikel Alonso bat, gitarrista honena. Bestie, Andoni Zudupe. Aspetiara, makinote. Hombre, ezkedek, increíblidek. Bai. Ta, ezke, bat eman lahatzen, zeuru, baina. Aitor, Gorosabel? Baina, nik gertu, baina. Aitor, Gorosabel, gero, egon gokzea, nolek, lanprea eta holago taldietan jotzea. Lanprea gu Borja Mintegia, hori tipo hori lokozio. Baina, hori, nire rolloako igual, ezke niretzat, gitarrista honen eta gu, ezketzaiati. Latzen egu oso nahi, oso riff guapuk zazke kaurroi egin. Ez ditu igual, hori David Davidson jote xigena lanprea egu, baina... Ja, baina... Baina ni uste Euskal Herrian, oixe, ezin diak egin zara, buru eta gehiago mago, ezin diak egin zara. Vale. Eta internazional mailan?
Eta internazional, David Davidson, sin duda, gero Chuck Schuldiner hor jartzea baitara. Osea, bizi zaregena hor dia. Bai, nagena, hilde dauenak, irik gustatzen txigenak. Dela bale, Chuck Schuldiner DFQ, Death taldekua. Dimebag Darrell, Pantera hor ja irunitxik. Revolution dugu. Eta... igual, iroi egin nagoiat, porque hain buri huelta gazigena eta aperrita bizamek. Vale, bi gauze. Unapsek esateik Andoni tekela Aitor Gorosabel baino bi, así que ban Unaps. Broma aparte banean, deat. Baina oinan banean, gaiat. Ez nagoen kabroia. Hemen zehatziok. Libertad de expresión. Obvio, gala, Aitor Gorosabel baino. Que no, ez, porque teknikoki badek, nire ustez. Teknikamente. Osona, Baina nik nire konzeptu zazkat de buen musiko, Andoni bazaik beak kreatibidadi etzakela, porque beak esateik etziokela gustatzen sortzia. Beak itik ikasi gehien bat, eta hori, Aitor Gorosabelken kambio sortzen dek, dios. Tutagar poperos. Bai, hombre, bai, esan berrazio, azkenero diskue izenuala, pixket esaten mogun en plan di, Aitor, favorezi. Pasaiat, edade komplikau baten nahola baino, venga, si jodi, zaharri zizko, Entrevista bat emantzia NTV-en, ez? Da, esan zian, disko hau izenuala biune, hola akustiku, baina urrena berriz. Bai. Beti gorroia voltago ala, ez? Bai, ala txunianik. Eta Andoni esateik, TG gerengo jat, 2006 bizume Warrior hori erosteko. Imaginatzeat, esan degelako bea oneneta, gitarrista oneneta. Biotzien, Andoni. Venga, ba, ja pixke berriz lokatzeta sartu bat ju. Baina, ez, hori baino lehenuo, nahi diat jotzie riffen bat, esatena kontzertutan da, en plan, aiz, kontzertu maten, da, ja pentsatzen aiz, hostia. Kantu hontan, parte hontan, lastek rife, balda olao rifi geho momentu igire kantuten. Zagat, momentu bat, Breathing Cancer leheno jarri gena, hori tremolo asko, eta tremolo bukatzen genin tresillo, truta. Hor, nik hor alrebe zageat, anti-jo zageat, hor breakdownea jatzen genin ja makala egela, horre zatea, por fin aia egi. Porque hoten hau kantu gozu, plan, hor sufritzen. Baina, bestela zageat, beste rifa zageatena, Alone kantuen. Nire kamari guztien enotxito. Ja, baina, ez zinto, ez errein, ez nahi. Estoy maldito, y bueno, sea un don o una maldición. Joiza rife hori? Rife, hau de, Alonek be. Segi, wifi arrelatzen aia eta. Hola segitzi izango. Iba, broma aparte wifi arrelain da initzea, ze hostia pasatzen nahi dan. Los poderes de mi casa y del tejan. Berritze jodiudek. La hostia. Orduan, riff hori, ikuste komplikau edala, a toda hostia gijula. Gainatek, azkeneko tagu jotzea, baina kantu erdialditek, jan, hasi nahizela horrekin, ja, pixka nekauta gota horrekin aguanta emere, turu, nekau gabe, porque hor ja lapsus txiki bat emateik, da, ja, gera inberraiz berriz hartze horri fe, bonitezak. Hori, ordu lorden bat gehatzen txigu, bueno, ez gutxixo, de hecho, amaik erdi galdi iziteko, orduan, amaitzeko pixket euskal musikin egori buruz itzengo ja, oik, nola ikusteken asuntuen, lehen pixket, hori, sarrera bat bezala eman diau, Basque Underground Metal izenego hori, talde hori sortu zenutela, horko parte zeatela. Zema talde zaudetu hor barrun, adibidez? Beitu, barrun, karo, zena egizan barrun, porque... Zenbatek sortu duzten, eo bai, zenbat zeaten, zengo jau? Sortu geuk ingenean, bueno, korral bajistin idei izenuena. Momentu bat emaio, gitarri labaino, Pentsan gaiaz esan gaiaten, ez dela gero barbariak izatexo. Egon nahi, ik minutu hori hartzen bilartin izerrez edaten bilen. Nik aldezu bat amai, zerrezi bat zaigen, da, etzeok, kauen la. Hau zerrezin bilo jonda gitartin gitarri joko, baina.
Bueno, pues espacio patrocinado por TG. Zezate zuen mutiek, dana ondo. A ver, komentailetu usua, porque ya kamarik gaizkito, por culo ematezi ya gaizkio iti, Twitchin sartu beno. Guitarrizketa patrocinada por 1906. Ontxe esan diat, espacio patrocinado por TG eta oin zer beste anuntzio. Ona. Euskal metalan egoeria. Bai, bai. Baskan erran, hostia. Bai. Ez que jonit ezin bintzit, jo. Azien itxoan, hoxe, guk esan diaten bezala, etzualago kontzertuik. Ta, ezatzen itxoan taldiekin azien itxoan, behaiei montatzen, ez? Ez que, karo, zema taldei montatzen zuan hori asko, Otamar, zare hor, baskekin kontaktu zakegena, Otamar, montatzea dioteat, igual 50 ditu, igual 60, o igual 20, zaiat, 20 ez. Estilistikamente oso ezberdinetik, o bazio gibel, duek bezala rollo horta jutenak, o powerra sartzek, beste txabatu sartzek juk. Oidek, de todo, oza, hombre, justu power etzeo, ginor, zein de honik, ezketzeo, justu... bueno, anker nahiko power ego, ze. Bai. Traserillo, baino bazau etokea. Oie izan gaitu igual entzurta ez, baina gehienak. Baina gero zeo metalkorra zeok, death metala zeok, dume zeok, hardkorra zeo baitare asko. Baina gero... Gu metalkorretxea, ni gorlatzeat. Ostia, nola izena zeo, jo, ezue kontzertu go? Ez justu pandemia garrapau atxian, eta gero gitarrista dela intzian, beste dato pau, etzaia ze. Eta oinai gaitu berriz, alfa bat bezala grabatzen geu, etxin, aldia una... Alfa. Bai, ez da beta bate, rollo, maketie baldin esan jau produktu finala, gatxaude, gondik, azken biharren paduzun. Baina hori, kontzertu batzuk eta mateo ni uste materiala bazauke hau, amarroa kantu, bertzixo bat oso guapu zauke hau, zeana, Lose Yourself Eminemena, black metal izaute, flipangok. Ona, ez di hori. Hori oso guapo ziok. Da bueno, ondotxio jakitie, holako sortu deuztela, da guke igual futuro baten... Hombre, txubel! Aurume infravaloraek. Txubel zea, azpetiarra. Txubel Fox jartzeik, así que imaginatzea de Trinifox edo txubel izango gala. Bai, arek festan eguztezio babetzin, etzea ze jertzekin, etorriten erana. Hola jendie bihotzion, grande txubel. Grande txubel, grande. Esan degena, en plan, nahi genin otzeite gota, eske, iri esateat, osea, asamblea irikio dek, baskan derraran, osea, esan ire taldi prezio gela, no sege, eta gu iri listan sartzea hau, osea, que podemos contar contigo jaitego, baina ina baldimage sartu da portauta, osea, asamblea irikilek, nahi esan, porque taldi asko abarkatzizkeo, baina, azkena oindala ez hilabete asko, 2 hilabete ingenian hori, en plan, asamblea abierta, nahi guna etorri, eta ja bagaitu 15 pertsona, atzea zema dituen. Osa, hor aldin igual gehiago, eta uxezatea, nahi aldin magi zartu bazkan erranea, o lo que sea, eta nahi gena, direktuen, hola uxezatea, da ire taldin izena emaik, favorez. Vale, ni usteat ixe seguru kaban izango behala ubekin. Vale, ondi ez da zue dezidu. Ondi etzio gera bat, 100%, baina nik uste bai, ja, azkeneo grupu kaban zago izena, WhatsAppin, así que... Ja, nik uste nahiko zea dala, ez. Ondo zeok. Futuro dago, uste zeok. Horiek, ingoia kaso. Orduan hori, klarik euskal metalan esten imaginatzean ego gaizki guztega. Alde hortatik? Zozeratik ingeniana, mejoratzen nahi daulago, baina hoxe, oza, gaizki ez estenie bea, bueno, a ver, utzi esplikatzen, oza, jendie baseok, gogukin, jendie baseok taldiekin, da, jendiaz, baino, logalet iztitu bertatzen, tio. Juan Masor efek eskorrutu entrevistaten esatik, eske la gente no sale el local, da, eske ala, porque ez igual ez da gela oportunidadeik, baita asko pasatze gelago, baizita, txeat, igual, haiditu gendik komposatzen, da, no seke, eta nahi habe, lehenko kontzertu perfektu eman, porque zeokena dek, txeat, ez dena jo kiston seriu, no seke, metal hartzea bena, ez? Igusteat, hola igusteat. Baina, gugu oportunidad eman de, bazk underground metal, osea,
gaztetxe baten jotzie, donde sea hor kalin, uste azioek jartzen gure ampliek eta zea kontzertu aite hor nun baiten, Osa, nahi esan, da hor, hijo, iru lau bost kantu, beste iru bertzio, eta ondo pasa, nahi esan, jende ikustia, animatzia, da ikustia musiki zer da, ez, profesionalaia dira, ondo zeok, eta nahi genagoki profesionalaia ondo zeok, baina azteko ezaiz hasiko buru jaten profesionalaia ekin, da gero ezaiz logaleti hartengo bestela, eta zena bertzeneto bat iskien kontzertu, gazea, eta hobeek lehengo hasi izen bat euki, ez, ni usteat talde baten filosofia eutxi izen berko zela, hasi kontzertu ematen, eta izen batin, hacer un nombre entre la gente, eta jendie, azkenin ikusti zerra izen, eta gero ja, hasi profesional, eta ezati jendik, ostia, hauek zei, hauek eurri, no zega. Batea, dela nada ertetzeituenak, zaila izate, zaila. Da oso, ni gola ikusteat, en plan, bide bat zakek ikizalde ikusten. Bide bat ze talde zakeken da zeinek ez. En plan, bide bat askotan ikusten ditukela lau tipo kisto ondo jotzeaenak, junta dituela, da baten kantu bestin kantu ikasiskila, disko bat daia, askotan hola ikustek. Beste, askotan ikustek, taldi bide bat dela, eta pasa dituela, hombre, gero, talde hori ontsa esan diatena bideik ez da egena, entre comillas, pertsona behaiek okitzea bidea, ez? Baina, talde bezala igual diskue, diferente sonatik, talde batek, euki gena bizi bat, eta ikusi gena ha visto mundo, ez? Entre comillas, no? Ha visto Euskadi. Baina, hori, ha visto gaztetxez, ha visto lo que es la fiesta de la música, ha visto lo que es la cultura, ez? Da, hori guk importantzia batzuz duna, gure kulturia, aztia, ez da, nola ingo kultura logaletik ez bai zertetzen, ez? Da, hori. Ez genen juntatze gara bat baitara. Oziok. Imaginatzea, bueno, zuek momentuz diskoa dauke ustez, Hellwatchekin. Bueno, zazkau, demo bat graba geniana, igual gure leheneko kontzertu eskezola kontzertu izan, porque esateat, ezin genian kontzertu lortuta ez, pandemia horretik, eta lagun batek erandion ikastikenak, han sonido ikastik, da lan bat zakean, hoxe, zehaitia, kontzertua grabatzia, han institutuen, eta grabazioa, no zege, hoxe, ikaslin aurrin, eta gure kontzertu hoxe izendek, baina hori grabanean, da lelego demo izenuan, eta sonatzea zela, zimaz. Da gero biharrenare demo izendek, porque gaztetxin grabanean, osea, sin ni puta idea. Osea, gaztetxin txuskozo grabau, eta aurrea, baina, bidemo izazko, zimaz. Egixe, garajero sonatzeula, baina nik usteat hori produzizio guapo batekin kiston pepinatu izango gala. Itxaina, oie, ze kantu ezatituk. Bai. Como tal, bai. Ezateatenek... Jende hori pasa. Ezateatenek kantua hitzek, da ni lehen egon haitzen hasiran, direktun hasiran, da gero atzaldin dare bai. Da, claro, dejuk kantu oso guapuk, oso riferuk, riff diferentik, burue pin-pan, baina nabarmentzetu gauze batzuk, igual, produzizio aldetik, hori, pixket flojo gehatzea da, ez? Flojo, eske, adibidez, bajuen ataki oso guarroziok, hori nire zea pertsonala. Bai, eske, jende ez azi, osea, zeok de culo produziuta nahiz, etzeo produziuta, etza buru galdu hortan. Ja. Hoxe, oza, jendik esateziuk, aituiat interneten da bezuena, eta puta mierda dirutuzik. Pero, juna kontzertura, eta kagain dia gainin. Ja, kistona. Kontzertu mazkin, gure ampli egin, sonido onartetze azkin. Claro, direkto sonidu errezo emate gona, ez? Disko baten ozoik sonatzen eske. Baina, kuzuerti zage hau, hiru haituela. Bajistik, gitarristia, eta bateria, eta bajistik kantaitek. Hori, eske gu beti, egon itxoan adidez zean, bueno, eske leku askotan, ez adidea jarriko leku askotan. Beste bi taldiego iruditu genak proba sonidu diten etzea zeman bora, da gaina gero atzea pena, etzea zea, gu jun, pipa ni volumena jarri, besti volumena jarri, bateria jo, ondoziok. Pixarri ba, da, ondozioki, porru lartu. Egon gatu. Bai, pixka, zetzu hortan bastante punkilla, etu. Ikusiko bezala ez, ze potroz azkean hori jotzeko, ez produzio gara, nahi gu punkilla, bai. Bueno, demoa duzela izotzeo, tio, eski. Bai, ez da, esateatena, erteni merde, azkein, eta eken abaldi baek, bota, ezin nahi zon zai metalika ezela sonarte, porque zai hongoiz, da, akain goiz, sonauga metalika ezela. Bai.
Ze, hemen utzi goi hau. Bai, nahi bazea kontorra joatzeu manua. Bai, gauzea tengo hau buka horretik, lehengo rife joizak. Da pixket ire gainetik improvisa baiat. Lelena jo, en plan, o bestia. Lelena, oso polipia gehatzeu ban hori. Vale. Hola, buklin jotzeat, eta ondo jotzeat. Hori, nik pixke jetxo gehat hau. Ez tapatzeo dana. Improvisazio hori egin da ero txapaen goia llamadia Discordea sartu honauk. Vale, oso ondo. Ea. Eurra. Buah, hoy día. Segi. Wow! Bueno, vale. Gitarrizketia hor utziko jau.